Teltxoak ulunkaz, itxas urdinean, gaua igaro ondoren, alferrik lanean. Arrantzalea goibel datoz arraunean, iparrez begira Jesus bazterrean. Arrantzalea goibel datoz arraunean, iparrez begira Jesus bazterrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, gu salbatzera datorren jauna izan bedi zuekin, zenideok, San Andres apostoluaren jaia ospatzen dugu gaur. Betzaidan jaioa zen San Andres, Joan Bataiatzailearen ikaslea, eta gero Jesukristori jarraitu zion bere anai Pedrorekin batera. Berak eta Felipek Jesusengana eraman zituen grekotar batzuk, eta baita ere gero agertzen zaigu tradizioak dioenez Pentekostes ostean, Espiritu Santuaren indarra jaso zuenean evangelioa zabaltzen egontzan, Akaiako herrietan, eta han izan zen gurutziltzatua, martirizatua. San Andresen eskutan jartzen gera gaur, eta gure bihotzak prestatzen ditugu orain, apaltasunez Jaungoikoari barkamena eskatuz. Humildemente, reconociéndonos pecadores, imploramos de Dios su misericordia. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Erruki jauna, Cristo erruki jauna, aintza zeruetan Jaungoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, aina undita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, Jaungoiko aita guzti alduna, jauna zeme bakar Jesukristo. Jainko jauna, jainkoaren bildot zaitaren seme, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Zuri jaun handi horri apalik eskatzen dizugu Andres apostolu santua zure Elizaren predikari eta hartzain izan zen bezala, izan dadila beti zure aurrean gure aldeko erregutzaile.
Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, zeure ahoz aitortzen baduzu Jesus jauna dela, eta zeure bihotzean sinisten baduzu jainkoak hilen artetik piztu zuela, salbatuko zara. Zeren bihotze sinisten duena, zuzentzat hartzen baitu jainkoak, eta ahoz aitortzen duena, salbatu egiten da. Liburu Santuak dio, harengan sinesten duena ez da lotsagarri gertatuko. Judu izan ala ez dago bereisketarik. Bat bera baita guztien jauna, dei egiten dioten guztientzat eskuzabala. Izan ere, jaunaren izenari dei egiten diona salbatuko da. Nola ordea dei egin, harengan sinesten ez badute? Nola sinetzi, haren entzuterik ez badute? Nola entzun, nork hotzeginik ez bada? Nola hotzegin, hartarako bidalirik ez bada? Liburu Santuak dioen bezala, bai ederrak berri onak ekartzen dituztenen oinak. Ez diote ordea, denek harrera ona egin berri onari. Isaiasek dio, jauna, nor sinetsi du gure mezua? Beraz, mezutik dator sinestea, eta Kristoren berri ematea da mezua. Eta ni galdetzen dut, ez aldute entzun? Bai noski, lurbira guztira zabaldu da haien hotza, munduaren bazterreraino haien mezua. Jaunak esana. Gerrak zuri jauna. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Zeruek jainkoaren aintza dute kontatzen. Hortziak haren eskuen lana iragartzen. Egunak egunari luzatzen dio mezua. Gauak gauari jakinarazten. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Mintzorik eta hitzik gabe, entzun ezinezkoa da haien ahotsa. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza, munduaren bazterreraino haien hizkera. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Aleluya, aleluya. Zatozte nirekin dio jaunak, eta giza arrantzale egingo zaituztet. Aleluya. Aleluya, aleluya. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek Galileako itsasbazterrean barna zebilela, bi anaia ikusi zituen, Simon Pedro deitua eta haren anaia Andres. Sareak itsasoan botatzen, arrantzaleak baitziren. Jesusek esan zien, zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Haiek berehala zareak utzi eta jarraitu egin zioten. Aurrexe erago, beste bi anai ikusi zituen, Santiago eta haren anaia Juan, Zebedeoren semeak, aitarekin ontziak saria konpontzen eta dei egin zien. Haiek berehala, ontzia eta aita utzirik jarraitu egin zioten. Jaunak esana, abendualdiaren hasiera honetan,
San Andresen festa hau ospatzen dugu, eta abendualdian gaude gure bihotzak prestatzen Jesusen etorrerarako, gure bihotzak zabaldu behar dizkiogu Jainkoari, bera gure bihotzetara etor dadin bere maitasunaz, bere bizitzaz, bere posaz bete gaitezen. Eta gaur, San Andres apostoluaren festa honetan, eta irakurri dugun evangelio honek baita ere hortara gonbidatzen gaitu. Evangelioan entzun dugu Jesusek San Andres apostoluari, Pedrori eta Juan eta Santiagori eginiko deia. Nola Jainko Jesusek, Galileako itsasbazter hortan, beraiek arrantzalea zian, antzeun dela nola deitzen dituen, eta evangelioak esaten digu, detaile batzuk ematen dizkigu importantek. Beraiek esaten digu, Jesusek deitu zitun giza arrantzale izatera. Giza arrantzale. Beraiek arrantzalea zian, eta orain, Jesusek esaten die, nik orain torri nerekin eta nik egingo zaituztet giza arrantzale. Hau da, Jesusen deiak gonbidatzen ditu, beraz, beraien bizitza beste aberastasun bat hartzera. Jesusek deitzen gaituenean, da zerbait handia emateko. Jesusek ez gaitu deitzen soberan diren gauzak, ez dizkigu gauza sobranteak ematen. Hakin konturatu behar gea, Jainkoak deitzen gaituenean zerbaitetara, beti da gauza hundietara deitzen gaitu. Gauza hundietara. Gauza hundiak ez dia baita ere, ez dakite gauza fama emango ditugutenak. Gauza txikia izan daiteke, baino handia aldi berean. Gauza hunditara deitzen gaitu beti Jesukristok edo Jainkoak gure gana datorrenean. Eta baita ere esaten digu evangelioak, Jesusen deia entzun zutenean apostolu horiek, berehala dena utzi zutela eta jarraitu egin ziotela Jesusi. Importantea da baita ere hori, berehala hori, ez? Berehala. Ez ziren pentsatzen jarri, ez ziren kalkulok ateratzen jarri, baizik eta berehala egin zuten. Ze Jainkoak deitzen digunean, ez da komeni asko pentsatzea. Ez dela, pixkatxo bat deia ahaztu egiten zaigu. Bihotzera, Jainkoak gure bihotzera deitzen du. Jainkoak deitzen duenean, gure bihotzean sentitzen dugu dei hori, eta dei hori indartzua da. Badakigu gure bihotzean horrek gure zoriona emango digula. Eta horri erantzutea dela guretzat zerbait posgarria, zerbait ederra. Beraz, Jainkoak deitzen duenean berehalako erantzuna eman beharra diogu. Bueno, hortaz konturatu gaitezela. Askotan pentsatzen dugu, gero dudarikan gabe esaten zaigu, denak beraiek dena utzi zuten, bai lana, bai familia, Jesusi garraitzeko. Eta pentsa dezakegu ideia dela, sakrifizioa handia egin zutela. Ez dena ustea eta Jesusi garraitzea. Eta Jesusi jarraitzea ez da sakrifizio bat. Eta sakrifizioa izango litzake ez jarraitzea. Lehengo bizitzan gelditzea. Jesusi garraitzea da guretzat zoriona. Egia da, berari jarraitzeak zailtasunak ekarri ditzazkela, gauza asko utzi beharrak izaten direla baita ere, gauza ederrak, baino dudarikan gabe gauza ederragoak lortzeko. Pentsa dezagun, San Andres eta apostoluen bizitza nola aldatu zan, arrantzale izatetik, beraiek, Jesusek esan zien bezala, giza arrantzale egin zituen, hau da, evangelioa munduan zehar zabaltzera bidali zituen, Jainkoaren maitasuna toki guztietara eramatera, eta hortan egin zuten bizitza guztia, benetan zoriontzu izan ziran, lan hori egiten, bestei zoriona eramaten. Beraz, abendualdian gure bihotza prestatzen ari gea Jesusen etorrerarako, zabaldu diezaiogun konfidantza horrekin gure bihotza. Ez dezagun Jainkoari bildurrik izan, guztiz kontra. Jesus dator gure bizitza bedeinkatzera, gure bizitza betetzera, gure bizitzari benetako zentzu bat ematera, gure bizitzari horizonte berriak zabaltzera, guk pentsatu dezakeguna baino handiagoak.
Eta hori edozein momentutan, gauza zentzillokin egin dezake jainkoak. Beraz, presta gaitezen, zabalde zaiogun, jainkoari gure bihotza, apostoluak, San Andresek zabaldu zion antzera, hala izan dadila. San Andres apostoluaren oroipena egitean zuzendi zaizkigun eskariak jainkoari uste osoz. Eliz elkartearen alde apostoluen oinarri gainean eraikirik zaindu dezala arretaz haien bidez hartu duen fede ondarea eta zabal dezala ausarki evangelioa eska diezaiogun jaunari, aita santuaren alde, gure gotzainen eta gotzain guztien alde, espirituak argiturik eta eraginik hotz egin dezatela leial eta adorez jainkoaren hitza eska diezaiogun jaunari, apostoluen bidez iritsi zaigun mezua herri guztietan hotz egiten ari diren misiolarien alde indar ditzala espirituak apostoluak ari izan ziren kemenez jardun dezaten eska diezaiogun jaunari, bataioaren bidez apostoluen taldean sartuak garen guztion alde gu ere Jesusen testigu gartzu izan gaitezela gaurko gizon emakumeen artean eska diezaiogun jaunari, entzun jainko honorrek zure herriaren eskariak eta San Andres apostoluaren otoitzez emaiozu laguntza mundu honetako gorabeheren artean betiko diren gauzetara begira dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau, egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizugun ardo hau, mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau, egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko algustiduna, egin gaitzatela zure gogoko Andres Santuaren jaia ospatzeko dakarskizugun emaitzek eta horiek hartzeak bizi berri gaitzala, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ereko horri. Zu betiko hartzain horrek ez duzu bertan behera usten zeure hartaldea, baizik eta zeure babespean zaintzen duzu beti zeure apostolu santuen bidez. Hauek zure semearen ordezkariak dira, zure hartaldeari hartzain eta zuzendari izateko emanak. Horregaitik, aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santua, Iren guztien janko jauna, Osa
Edeinkatua jaunaren izenean datorrena. Hosana, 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 zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, palondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure ita santuarekin, Josinazio gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean, joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, segundo eta familikoak, Gregori eta Teresa, eta hildako guztiak. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan, erruki zakizkiguarren, gu guztiok betiko bizia irits dezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea,
noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguz. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak, jauna, ni ez nahi zinor zunere etxean sartzeko, baina ez ezuiz bat eta sendatuko nahi. Jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraiko, aizu jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraitzeko. Ujatean eman ostasun gogoa, hobeak izateko, urari sendoa. Maiguzu jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraitzeko. Maiguzu jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraitzeko. Eskerrik onenak bihotzetik jauna, gurekin zarelako, beti guztiona. Maiguzu jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraitzeko. Maiguzu jauna, ia jateko, zaindarra, zuri jarraitzeko.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentuak jauna bete gaitzala indarrez Andres apostolu santuak bezala, Jesusekin nekeak eramanik zeruko aintzan arekin bizitzea irits dezagun. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela, jangoiko algustidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean,